deklarazio instituzional batez eta Ajuriaenea kolorategian aritz bat landatuz. Horrela ospatu du Eusko Jaurlaritzak memoriaren eguna. Aritza biktimen eskulturaren ondoan landatu da eta deklarazioak biktimak gogoratu ditu. Honetaz gain, deklarazioak biolentziak ez duela ezertarako balio gogoratzen du eta guri gertatutakoa jakiteko eta berriro ez gertatzeko memoriaren papera aldarrikatzen du. Memoriaren egunak indarkeria terroristagatik sufritu duten pertsona guztiak gogoratzea du sede eta baita Euskadin askatasuna eta demokraziaren alde borrokatu duen pertsona guztiei eskerrak emateko ere. Lehendakariak jakinarazi du memoria mantentzea ez dela iraganari begiratzeko era bat, baizik eta etorkizuna hobeagoa eta azkeagoa izan dadin modu bat.